Antzinako Erroma. Antzinako Erromako historian hiru garai bereizten dira: monarkia, errepublika eta azkenik inperioa. Hori baino lehen, Erromako sorrera laburki ikusiko dugu. Erromatar tradizioaren arabera, Erromaren jatorria Romulo eta Remo anai bikietan datza, haurtxo zirela Kapitolina otsoak bularra eman ziena. Beranduago Romulok Remol hil zuen eta Erromako hiria Palatino mendiaren gainean sortu zuen bere lehen erregea bihurtuz. Bere anaiaren omenez, Romulok Erroma deitu zion hiri horri eta lehen errege bihurtu zen. Hasieran Erroma erregeek gobernatu zuten. Errege bat hiltzen zenean, hiritar ospetsuak oinordeko aukeratzeko elkartzen ziren. Hau da, nahiz eta monarka eduki, boterea beti hiritar ospetsuen esku zegoen. Hauek euren buruari patrizioak deitzen zioten. Patrizioak hiriko famili zaharrenetako hiritarrak ziren, orokorrean jakintsuenak eta eskarmentu gehien zutenak. Patrizio talde batek kontseilu baten bidez, hau da, senatuaren bidez, erregearen botere gorena mugatzen zuen. Erromatar senatua boterea eta ospea hartuz joan zen eta 510. urtean Kristo aurretik monarkia abolitu eta errepublika ezarri zuten. Erromak erregeen buruzagitza ordezkatzeko gobernu sistema berri bat sortu zuen, errepublika. Errepublikan herriko ordezkariek, senatuaren bidez, boterean zuzenean parte hartzen zuten. Senatuak legeak egiten zituen, baina aginte gorena kontsulei bi senatariei eman zien. Hauen agintaldiak urtebetekoak ziren. Hasiera batean kontsulak botere osoa zuten, baina beste kontsul kidearekin partekatua. Kontsul bakoitzak bestearen erabakiei betoa jar ziezaiokeen. Errepublikaren garaian, bere lehiakide nagusia Kartagoko hiri punikoa izan zen. Bi gerra punikoek Erroma bere muga naturaletatik irtetera eraman zuten. Italiar penintsula osoaz gain, pixkanaka domeinu berriak eskuratu zituen: Sizilia, Sardinia, Korsika, Hispania eta Iliria. Une horretan izan zen Errepublikaren hasieran bertan SPQR sigla ezagunak, Senatus Populusque Romanus, Senatua eta Erromatar Herria, Erromaren ikur bihurtu zirenean. Errepublikak ia 500 urte iraun zuen eta senatuak oro har herriaren babesa zuen, nahiz eta noizbehinka baldintza hobeak eta janari gehiago nahi zituzten plebeioak izeneko sektorerik pobreenak herriaren nahigabea geldiarazteko eta eskubide gehiago lortzeko antolatu eta borrokatu. Senatuko kideek aberastasun gehiago lortzeko estrategia berria diseinatu zuten, beste herri batzuk konkistatzea. Urteak igaro ahala, erromatarrek lurraldea zabaltzeko armada sendo bat osatu zuten. Hasieran italiar penintsula osoa konkistatu zen, ondoren Grezia eta Galia, azkenik Kartago, Mediterraneo arro guztiaren gaineko kontrola lortuz. Erromako domeinuak hain zabalak egitean, senatuak arazoak aurkitu zituen hiriburutik mugitzeko eta erabakiak azkar hartzeko. Testuinguru horretan, botere nahi handiko pertsonaiak sortu ziren, Julio Cesar jenerala kasu. Julio Cesarrek Galia konkistatzeaz gain, Erromatar senatuaren autoritatea desafiatu eta tropen gaineko autoritateak etekin politikoa lortzeko zuen garrantzia erakutsi zuen. Eta egun batean Erromako erabateko kontrola hartzea erabaki zuen. Julio Cesar Erromako agintari absolutu bezala, dictator perpetuus izendatu izan zen. Ausardi hori ez zitzaien gustatu senatu erromatarreko kide kontserbadoreei, eta bere aurka konspiratu eta martxoko 3 beraki hil zuten. Octaviok, Cesarren seme adoptatu gazteenak, lehenik Cesarren hiltzaileak eta ondoren bere antzinako aliatua Marko Antonio garaitu zituen. Erromara itzuli zenean, senatuak inperator, gudan garaile, Caesar Augustus titulua eman zion. Eta berarekin Erromak bere garairik garrantzitsuenari hasiera eman zion,. Inperio garaia. Lehen enperadoreek, Augustotik Neronen heriotzaraino, hau da 27 Kristo aurretik eta 78 Kristo ondoren, Julio-Klaudio dinastia eratu zuten. 78tik 79 bitarteko aldiaren ondoren, urte horretan lau enperadore izan ziren, Flavia dinastiari eman zion lekua. Flaviarren oinordekoa Antoninoen dinastia izan zen, Urrezko Aroa ekarri zutena. Garai honetan, bigarren mendean zehar, inperioa bere gailurretara iritsi zen. Hispanian jaiotako Trajano enperadorearen irudi nabarmentzekoa da, bere agintaldian inperioak bere hedapenik handiena lortu zuelako. Ondoren Septimo Severok Severa dinastia ezarri zuen. Hirugarren mendean, 50 urtez, krisi handia suertatu zen. Krisi sakoneko garaia izan zen, kanpoko herrien presio handiak eraginda. Krisi hau Dioklezianoren igoerarekin egonkortu zen. Diokleziano enperadoreak inperio zabalegia zela konprenitu zuen eta zatitzea erabaki zuen. Inperioaren gobernua geografikoki lau gobernarien artean banatu zuen. Tetrarkiaren sistemak gobernarien arteko borroka bat ekarri zuen, non enperadore bakarra gera zitekeen. Hau Konstantino Handia izan zen, 313. urtean Milango ediktuaren bidez erlijio kristaua legeztatu zuen. Konstantino lehen enperadore kristaua izan zen. Garai honetan inperioaren hiriburura antzinako Bizantzio hiria aldatu zen. Enperadorearen erabakiz Konstantinopla izena hartu zuen. Inperioa apurka-apurka gainbehera joan zen, barbaroen erasoaldi nekaezin eta lurralde kudeaketa txarraren ondoriozko gizarte ezinegonaren ondorioz, 476. urtean desagertu zen. Erdi Aroari hasiera emanez, Ekialdeko Erromatar Inperioak Konstantinoplan beste 1000 urte inguru iraun zuen oraindik.